Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaur kontan Lizarraldera hurbildu gara eta Deik Gaztelun gaude. Ikusten duzuen bezala denbora ez dago gure aldeko, baina hala ere herria ezagutzeko aukera ez dugu galduko eta bertako herritarrekin, bertako xokoak eta kaleak ezagutuko ditugu. Beraz zuek ere herria hobekiago ezagutu nahi baduzue, zatozte gurekin. Eta Mikel Azkonarekin gaude, Likazteluko alkatea dena. Kaixo Mikel, zer moduz? Kaixo, arratsaldean, ondo eta zuek. Ongi, iritsi gara zuen herrira, baina ez dakienarentzat non dago kokatua Likaztelu? Deik Gaztelu Jurramendiko hego maldan dago, Lizarraldean, haude Lizarratik 5 minutora. Eta hegoaldeko maldan, eta gure klima beroarekin eta eguzkiarekin, ez? Esan daiteke. Leku goxoa da bizitzeko klima aldetik orduan Likaztelu. Bai, leku goxoa, beti edo gehienetan eguzkia daukagu, berua. Lizarralde osoan gertatzen den bezala, ez? Eta herriak ze zerbitzu eskaintzen dizkio? Herrian ditugun zerbitzuak, desente dira. Dendak ditugu, elikagaien dendak, estankua, eta gero, esan daiteke piztinak eta igeriluko bat ditugu, frontoia, medikua, bizitzeko hemen ez daukagu ezer faltan hartzen, ez? Osea, kotxea eduki gabe ia bizi zaitezke Deik Gaztelun. Bai, kotxea eduki gabe bizi gaitezke, gainera, konfinamentuan ikusi dugu, ezta? Konfinatutak egon geha, eta hemen dendetan eta eragitegiak eta peskaderiak eta izan ditugu arraindadigiak, orduan, ez baduzu nahi, zara mugitzen, mendik. Aipatu duzu zerbitzuak badaudela desente, eta zenbatekoa da gutxi gora bera daukazuen aurrekontua herriko gastuei aurre egiteko urtean zehar? Urtero, maneiatzen dugun zer aurrekontua, gutxi gora bera, dokudatzen dugun aurrekontua, 500.000 euro inguru dia, gutxi gora bera. Eta zertan gastatu izan dituzue diru horiek azkeneko urtetan? Deik Gazteluk daukan aurrekontua 500.000 euro inguru dira. Eta normalean aurrekontuaren zati gehiena soldatetan joaten da, idazkaritzaren soldatean, aurre idazkaritzarena, langileena, eta gero ditugula beti urtero ditugun gastu berdinak, ura, argia, frontoia, piztinak, gero zer gehiago egin nahi baldin badugu, beti Nafarroko gobernuak edo hemen mankomunitateak edo TDRek eskaintzen diguten baliabideak, horretara eskatzen ditugu proiektuak egiteko. Eta erabiltzen dituzu horiek, ezta? Bai. Kudeaketari dagokionez, zaborren kudeaketa urarena zuek eramaten duzue edo mankomunitatetik mugitzen da? Hori dana mankomunitatetik kudeatzen da. Montejurrako mankomunitateak egiten ditu zaborren uraren zera kudeaketa guztiak eta eurek enkargatzen dira. Guk mankomunitateak hemen Lizarraldean hainbat herri gara, uste dut 79 herri gaudela. Eta orduan mankomunitatea handia da, eta berak kudeatzen ditu zerbitzu guztiak. Hori laguntza bat izango da, ezta? Baina udaletik ere hainbat proiektu eta lan abian dituzue, eta entzun dugu haietako bat adibidez Montejurra bizirik dela, ezta? Bai, Montejurra bizi da, orain dela gutxi atera genuen Arellanorekin eta Dikastillo artean, Arellano eta Dikastillo artean, proiektu polita, ze nahi duguna da, gure inguruan, Jurramendi mendia edo, hemen gehiago Montejurraren gaztereraz ezagutzen dugu, baina sortu dugula, bilbidea, jarduerak eta kirol, aire librean egiten diran kirolak eta kudeatzeko plataforma bat sortu dugu, ibilbideak seinalizatu ditugu, horrela guk esaten dugun moduan, Jurramendiri edo gure aldeari
soporte turistiko bat emateko, ezta? Orain arte turismoa ibili da inguru hauetan edo ez da izan leku bat oso Bueno, normalean bisitatua? Turismoa dabil, eta dago. Baliabide gehienak Lizarraldean daude, edo beste bailaretan, eta Ameskoan adibidez Urederrarekin, eta gu saiatzen ari gara ere Jurramendi izatea baliabide turistiko bat, ez? Jendea etortzea ona, gaur egun aire librean egiten diran kirolak geroz eta gehiago egiten dira, orduan gu nahi duguna da, hortaz baliabide hori, ez dakit nola esan, ona hurbildu hurbildu jendeari, eta gero jendeak izatea plataforma bat etortzeko, eta esan nahi du bizikletaz ibili naiteke, martxo nordika egin dezaket, trail egin dezaket, eta gainera baditugu hemen Jurramendin bi froga haundi, dala Tierra Estella Epic bizikletaz, eta gero Jurramendi Trail dala korrika egitez, orduan uste dugu baliabide horiek esplotatu behar ditugula, ez? Hemen turismorako landetxeak badaude, hotelak? Baditugu Dikastilun 3, badaukagu hemen bat ondoan, eta gero beste 2 landetxe. Normalean beti beteta daude, asteburuetan. Jendea etortzen da, gaina orain COVID-aren kontuarekin, eta jendea baliabide hau asko erabiltzen ari da, ezta? Eta jendea dator herrira. Eta somatzen da, ikusten da gainera etortzen dela jendea, eta, bueno, guretzat ona da, ere bai. Aberasgarria azkenean, ez da? Bai, aberasgarria, bai. Aipatu duzu pare bat aldiz COVID-a eta aurtengo gaia da, ez da? Zuk alkate bezala nola bizitu duzu herria, nola egon da? Bueno, herrian oso ondo gaude, eta egon gara, herri txikia gara. Normalean saiatu gara udaletxetik baliabidea jartzen herritarrei, informazioa ematen, komertziotan ere saiatzen gara laguntzen materiala ematen, maskarilla, gelak eta bar. Gero, nik medikuarekin eta kontaktuan nago, Nafarroko gobernutik eta beti ematen digute informazioa aber nola dauden datuak eta gu saiatzen gara herritarrei datu horiek transmititzen eta berez lasaitasuna ematen eta saiatzen gara dena ondo egiten piztinen kontuekin eta ezer ez gertatzeko eta dana ondo joateko. Saiatu gara eta piztinak ireki ditugu, uste dugulako leku seguro bat dela eta ezin dugula baliabide hori utzi edo herritarrei baliabide hori ez ustea kendu, ez dugu egon ginen ikusten eta ostras, esan genuen aizue. Saiatuko gara normalitate batean egoten, naiz eta prekauzio asko hartuta, ezta? Baina bai, zaila. Herri txikia dugu hau eta imaginatzen dut ez dela erreixa izango halako herri batean denak ezagutzen zaretena alkate izatea, ezta? Bueno, ni uste dut hemen Dikastelun erraza dela. Zuke zeo zer egiten duzunean, ez naiz bakarrik nik, lantalde bat gara, 6 zinegotzi gehiago gara, eta, egiten dituzunean gauzak batzuei gustatzen zaie, beste batzuei ez, saiatu gara bidez hartzen COVID-aren kontuarekin eta ez ditugu jaiak izango, baina saiatu gara asteburu guztietan ekintza kulturalak izaten, musika, teatroak, monologoak eta beti segurtasun arauekin eta bar. Baina, nik uste dute, denok ezagutzen gara, baina jende asko laguntzen du. Kolektiboak eta herrian dauden asoziazioak ere bai, askotan elkarteek asko laguntzen dute, beti daude proposamenak egiten, beti daude ekintzak egiten, eta ni uste dut Dikastelu herri erraza dela horretarako. Etorkizun batean ere Dikastelun bizitzen ikusten duzu zure burua? Bizitzen bai, hemen eskalaguna daukat, gainera txikitxo bat izan behar dugu orain, orduan nik espero dut hemen Dikastelun asko irautea. Baina ala den, honen haupa dizugu eta mila esker zure azalpenengatik eta pixkat herriko kudeaketak eta antolaketak azaltzeagatik. Bale, zuei, mila esker.
Eta Dikazteluko plazan gaude, Alba Azkonarekin. Kaixo, Alba, zer moduz? Kaixo, oso ongi. Bueno, konta iguzu, zu bertan jaioa zara edo duela urte batzuk etorri zinen ona? Ez, ni Dikaztelukoa naiz eta betidanik bizi naiz hemen. Eta hori, bai. Eta hemengo bizia haunitz aldatu alda azken urte hauetan. Aldaketa asko nabaritu dituzu herrian? Bai, ez, hemen txikitatik nahiko antzekoa dago dena, bai. Eta normalean hemen Dikaztelun eskola dago? Bai, eskola txiki bat dago, baina bai, eskola bat daukagu, bai. Eta ingurutako herrietakoak etortzen dira ona? Orain ja ez, lehen bai, Arellanoko jendea etortzen ziren, baina orain ja bakarrik Dikazteluko jendea. Eta gainera orain oso jende gutxi dago hemen eskolan, bai. Orduan, aurren kopurua jeitsi dela erran daiteke? Bueno, jeitsi agian ez, baina orain hemen dago autobusa eta agian umeak Lizarrara joaten gara autobusarekin. Azken finean hemen ez daukagu jantokia eta euskarako eredua ere ez, orduan. Asko Lizarrara mugitzen dira. Bai. Komentatu digute herri honetan neguan biztanle kopurua bat dela, baina gero udan ere badituzuela bisitari dexente, ez? Bai, normalean udan gehiago gaude. Jende, pilo bat etortzen dira, eta aurten adibidez nabaritzen da, ze jendea gehiago geratzen da hemen herrian, eta landaretara ere etortzen dira, eta hori. Orduan koronavirusak eduki du bere eragina, ez, agian? Bai, agian bai, nabaritzen da aurten bai. Eta herrian noiz elkartzen zarete? Ohitura duzu gazteek egunero elkartzeko, asteburutan elkartzen zarete gehiago? Bai, asteburutan gehiago, baina orain udan egunero, normalean joaten gara igerilekuetara. Bai, eta hemen ere herriko plazan edo zein lekutan. Gehiago, asko joaten gara ere bai Jurramendira, ze hemen dago ondoan, eta ohitura daukagu. Mendira joateko? Bai. Orduan, naturako planak eta mendi bueltak eta egiten dituzue kuadrian? Bai, pilo bat. Hemen, Jurramendira, eta orain hemen ere oso gertu dago Urbasa eta beste lekuak, eta joaten gara bai. Eta gazteek erabaki zenuten hemen gelditzea, gurasoen etxean bizi zarete gehiengoa edo alokairua alokatzeko orduan eta erraztasunak dituzue? Orain gero eta gazte gehiago geratzen da hemen herrian, bai. Baina beste batzuk agian lanagatik edo ikasteagatik joaten dira beste lekuetara, Lizarrara edo Iruñara. Eta erreza da hemen etxe bat topatzea alokatzeko edo erosteko? Ez da erreza, ez da erreza. Badaude etxeak, baina, azkenean herrian garestiagoak dira edo zaharrak dira, eta, Orduan askotan gurasoen etxetara jotzen duzu, ez? Bai. Hori izaten da errexena, ez? Errexena, Halako egoeretan. Bai. Eta noiz izaten dira herri honetan jaiak, ze ospakizun ospatzen dituzue? Bai, jaiak dira abuztuaren azken astea, aurten ez, baina, normalean hori beti abuztuaren azken astea, eta hori 5 egun, eta ez dakit, gero ere neguan antolatzen ditugu beste jaiak, baina, txikiagoak, bai. Eta badago ohituren bat edo tradizioren bat jaietan beti egiten duzuena? Bai, abuztuan lehenengo eguna, beti da asteartea, eta beti, egingo dugu txupinazoa, eta gero bueltika, deitzen dugu bueltika hemen. Eta da, beti
gazteok joaten gara txabizketik txabizkera, hori, txarangarekin eta hori, bai, eta giro polita, bai. Zer da txabizkea? Txabizkea da, bueno, hemen deitzen da txabizke, zakit, bajera edo lokal bat, gazten lokala, bai, hori da. Eta asko daude bertan? Urtean zeharez, baina jaietan bai, bai. Ordan irekitzen dira propio jaietarako, ez da? Bai, hori da, bai. Eta neguko jaiak aipatu dituzu, hor ere badaukazue txabizketik txabizkera joateko ohitura edo? Ez, hemen daukagu, bueno, kulturetxe bat, eta, bueno, han antolatzen dugu, batzuetan antolatzen ditugu kontzertuak edo holako gauzak. Errango zenuke herrian giroa badagoela eta mugimendua badagoela? Bai. Agian neguan gutxi, baina udan bai, bai, asko. Eta klima aldetik bizitzeko leku ona alda Digaztelu? Bai, nahiko ona, bai. Neguan, ez du egiten hotz asko, baina nahiko ongi egoten gara. Eta udan, beroa bai, baina, gustora bai. Igeri lekuekin ez dago horren gaizki, ez da? Hori da, bai. Eta ohitura daukazue inguruko errekaren batera joateko, eta... Bueno, hemen daukagu erreka bat, baina dago pixka bat urrun, eta, batzuetan, bai, joaten gara, baina, gutxi, bai. Igeri lekura gehiagotan, ez da? Igeri lekura gehiago, bai. Aipatu duzu jai txikiak eta handia daudela, kontzertuak ere egiten dituzuela, gazteak antolatzeko badukazue halako talderen bat, edo udalarekin lan egiten duzue? Bai, badago talde bat, gazte talde bat, eta antolatzen ditugu gazte jaiak, bai. Normalean, otsailean edo martxoan, asteburu bat, eta hori, bai. Eta egun horretan bazkaria egoten da, herriko bazkaria... Bai, normalean antolatzen dugu Sagardotegiko bazkaria, hemen, herrian, eta gero hori txarangak, kontzertuak edo zen gauza, bai. Alba, esan digute, naizak ez dena unitzuna bari, Euskaldun berria zarela. Bai, Euskaldun berri naiz, bai. Eta nolatan erabaki zenuen edo zergatik euskara ikastea? Niri asko gustatzen zaitu euskara, eta orain dela 3 urte, hasi nintzen Lizarran, Lizarrako euskaltegian, eta oso gustora nago, bai. Eta gainera, hemen ez daude euskaldun asko, baina orain dela urte bat, hasi zen hemen ere talde bat, euskaltegiko talde bat, eta orduan, horrek ere bai, gustadago, bai. Animatzen du, ez, herria pixkatu euskalduntzera. Bai, zaila da hemen, ze ez daukagu, ezakit... Ohiturarik edo? Ohiturarik eta baliabiderik edo, no zen. Bai, baliabideak. Baina, bai, poliki-poliki, Eta zuen kuadrian, adibidez gazteen artean, gehienengoak badaki euskeraz edo nola dagoa? Ez. Batzuk bai, baina... Eta gainera, normalean guk gure artean beti gaztelaniaz hitz egiten dugu. Baina azken finean da ohitura, ez dakit. Hori ere poliki-poliki aldatzen joaten dena, baina ez da hain erreixa, ez da? Ez da erreza, bai. Zuk erizaintza ikasi duzu, ez da? Bai. Eta urte batzuk imaginatzen dut, kanpoan bizi dituzula? Ez. Egunero egiten zenuen joan etorria? Bai. Eta gogorra egiten altzen? Hemen geratu nintzen eta gustora, bai, ez dakit. Orduan oraingoz ez zara herritik atera? Bai, urte bat egon nintzen Gasteizen, baina bakarrik hori, bai. Beti herrian, bai. Eta zure ilusioa edo etorkizun batean ere herrian bizitza litzateke? Bai, oso gustora nago hemen, herria asko gustatzen zait, mendia ere bai, eta hemen hori daukagu, eta orduan, bai. Eta zer botatzen duzu faltan herrian edo zer eskatuko zenion herriari pixkat hobea izan daidien? Jo, ez dakit, hemen, da herri txikia, baina ez da hain txikia, eta gutxi gora bera denetatik daukagu,
tabernak dauzkagu, gero arategia ere bai, fruta denda ere bai, osasun etxea ere bai daukagu, okindegiak, igerilekuak, da herri txiki bat, baina ez dakit. Oso aberatsa dena, ez da? Bai. Bizitzeko bederen egokia. Bai, erosoa da, eta gainera Lizarra oso gertu dago, eta, bueno, Lizarran ja denetatik dauzkaguan, ez? Hemen ez dagoena bertan lortu daiteke, ez da? Bai. Eta zure inguruko gazteek ere bai ideia berdintxua daukate, bertan gelditzekoa? Bueno, batzuk bai, beste batzuk ez, baina hori, aipatu dudan bezala, ezke batzuk lanarigatik edo horregatik kanpora joan behar izaten dira, bai, hori da, bai. Bueno, Alba, plazer bat izan da, zure herriko errealitatea ezagutzea eta pixkat hobeki ezagutzea Gaztelu, eta espero dezagun hemendik urte batzutara ere hemendik topatzea. Bai. Jarraitu euskaraz ikasten eta mila esker, bertze bat arte. Bai, mila esker zuei. Aleix Goñirekin elkartu gara, udaletxe ondoan, bera baita hemengo zinegotzia. Kaixo, Aleix, bai, kaixo, arratsaldeon, ongi. Bueno, konta iguzu, bertan jaioa zarazu edo ona etorri zara duela urte batzuk? Ona etorri nintzen orain dela 6 urte, eta Iruñekoa naiz. Orduan, azkeneko 6 urtetan hemen bizi zara eta aldaketa handia sumatu alduzu Iruñatik Gaztelura. Baina gustatzen zait niri herriak eta oso gustora nago hemen. Jendea oso jatorra da, eta irekia? Irekia, oso irekia, bai, oso irekia. Bueno, udaletxean lanean, herria orainik eta hobe ezagutzeko aukera ere izango zenuen, ezta? Bai, askoz gainera, gauz bat ikasi dut hemen herri honetan. Zer ikasi duzu? Lekuak edo Jurramendi, mendiak, eta bai. Orduan inguruko txokoak ere deskubritzen ari zara orain? Bai. Bueno, ja ezagutu dut 6 urte honetan. Orduan, orain disfrutatzen ez ezagututako txoko hauek? Bai, horixe. Bueno, herriko plazan gaudez, banago oker? Horixe, hemen plaza honetan, ospatzen dugu festak, hemen ez duk esan duzula daukagu udala, eta beste aldean zegoen udaltzarra hor, bai, lehenengo udala. Ikusten dugu udaltzarra dagoela eta ere bai armarri bat, ez? 3 gaztelurekin. Bai, hori da, udala, osea, bai. Bertako armarria da? Bertako armarria, bai, armarria. Eta armarri berria da edo zaharrenetako bat? Zaharrena, bai, dela 3 gaztelu horiek dela armarria, bai. Eta imaginatzen dut 3 gaztelu horiek egonen direla duela urte batzuk hemen gazteluak zeudelako, ez da? Horize, zeuden 3, herritik goian zegoen bat, Elizan ondoan beste bat, eta bestea ez dakigu non justo non zegoen, bai. Imaginatzen dut gerran eta erori edo botako zituztela, ez da? Bai. Bueno, plazer bat izan da gaur plaza inguru hau zurekin ezagutzea, eta espero dezagun urrengoa batez etortzen bagara ere zu hemendik ikustea. Noski, eskerrik asko zuei, Mila esker. Ongi, ba. Bertze bat arte, Aleix. Bai. Mikel, hitz egin dugu pixkat herriaren egoeraz, bai ekonomikoa, bai gizartearena, eta orain bisita gidatu bat egingo diguzu herritik, ez da? Bai, buelta bat emango dugu eta herriko txokorik ederrenak ikusiko ditugu. Bueno, hasteko ona ekarri gaituzu kale kantoi ederrontara eta han ikusi dezakegu Eliza, ez da? Bai, hemen Eliza daukagu, 16. mendekoa, San Emetorio eta San Celedonio hori eskantzen zaion Eliza da. Lehendik bai Eliza zar zegoen edo kriptan edo ikusi zen geroztik lehendik zeo zer zegoela. Ikusi duzuen bezala lehen, hau atalaia bat da eta segurazki Eliza fortaleza bat izan da beti, ezta? Garrantzitsua ere daukagu, taila romaniko bat garrantzitsua daukagu, Iratzeko edo Ama Birjinaren taila daukagu, oso garrantzitsua, 12. mendekoa,
baliopia daukana, bai historikoa eta patrimoniala. Eta, bueno, elizan ere bai, gerra karlistetan eta beste bando batzuk eta besteak erabili dute fortaleza moduan. Eta gero hemen, igual, ikusten da oso ondo, herriko kaleskak nola ziren, ez? Estuak, txikiak, plano mediebala ikusten da oso ondo. Gudarako beti prest, ez? Azkenean herriak ere hala zauden antolatuak. Bai, hala ziren antolatuak, gainera hori, esan dugun bezala da ikastelu 574 metroetan gaude, Urremendiko hegoalde maldan, eta defensiboki edo leku estrategiko garrantzitsua da. Ederki, Mikel, hurrengo txokora joango gara? Bale, guazen. Guazen, ba. Bueno, Mikel, kalean hasi dugu bisita gidatu hau, baina ekaitza etorri da eta udaletxera etorri behar izan gara, ez da? Bai, korrika gainera. Bai, udaletxera iritsi eta haze aulki eleganteak topatu ditugun, norko parituak dira edo nondik atera dituzue? Bai, aulki hauek de la Vega kondesaren jauregitik atera ziren. Kondesak berak oparitu zizkion udaletxeari. Eta, bueno, esan dezakegu originala direla eta jauregian erabili zituztela. Jauregia 20. mende hasieran bukatu zen, 19. mende bukaeran hasi zian jauregiarekin, eta esan behar dugu Dikastillorentzat oso leku berezia, ez? Leku berezia dela, eta diru aldetik ere bai herriari inputxo handia eman ziola, bultzada handia. Kondesa hau berez bertakoa zen, nonbaitetik etorri zen, zein da bere historia? Bale, kondesak berez Guadalajarakoa zen, eta hemen bere abizena López de Castillo familia zeukan, eta Frantzian negozioak zituenez, Guadalajaratik Frantziarako bidean bere herria hau zen, eta erabaki zuen jauregia eraikitzea, ezta? Esan didate gainera, ez zela edonolako kondesa eta ez zituela garai hartako arauak erabat betetzen, ez da? Ez, esaten da, edo, hemen badaukagu Blanka Sagastik egin zuela lan txukuna berari buruz, eta berak esan zuen bere garairako zen eskondu, eta ez dakite, pobrentzako obra pila bat egin zituen, eta hori, herriarekin harreman asko zituela, ez bakarrik aristokraziarekin, ez? Herri xumearekin ere asko mugitzen zala eta laguntzen zuela. Eta, ikusten dugu hemen ere bai, udaletxearekin edo herri deikasteluko herriarekin opari elegantea egin ziola, ez da? Horrez gain, badakit edo entzun dut, etorkizunera begira, proiektu itxoren bat daukazuela horren bueltan, ez da? Bai, Blanka Sagastik historiadora den arte daukagu, eta enpresa potente bat dauka, eta, herriarentzako berak historiadora moduran bai lagundu digu proiektu bat aurrera ateratzea. Berak orain dela gutxi kontaktua egin zuen Frantziako familia batekin. Familia horrek bere birraitona hemen lurperatuta dago, frantsesa da, Maimou abizenarekin, eta hauek bibero batzuk dituzte, landategi batzuk, eta beraiek izan ziren jauregian jardin botaniko hori egin zuten, orduan egin zutenak. Orduan, berak, berraitona hemen lurperatuta dagoenez, kontaktua jarri da bere familiarekin, eta familiak nahi du Dikastilura etorri, herria ezagutu eta proiektu txiki bat egin behar dugu, jardin botaniko txiki bat egingo du beraiekin. Lehen aipatu dugu turismoa eta hori ere izan daiteke, ez? Halako positibo edo... Bai, hori da, baliabide turistiko bat bezala hartu behar dugu, eta nik uste edo herriak edo udaletxetik ere uste dugu baliabide horiek esplotatu behar direla, ezta? Eta orduan, familia horrek etortzen da hona, Maimou familiak, eta proiektuari hasiera ematen diogu. Erran dugun bezala ekaitza dago kalean eta zoritxarrez ezingo gara hemendik fisikoki mugitu, baina hala ere bisita egiten jarraituko dugu eta jauregian egon ondotik nora eraman nahi zenigun? Jauregia egon ondoren, ikusiko gu pizka bat dauden biztak,
Aipatu behar dugu Foko enpresa, Patxaran Foko enpresa ere bertan dagoelako kaktua, beste enpresa batzuk daukagu, Baskonia garagardotegia, Binos edo Emilio Valerio Arduak ebai, baina jungo geha ikustera hemen Deikasteluko herritarrok joaten garen ibilbide bat egitera, ez da, dela Antanillako ibilbidea. Hortik ere Montejurra biziren proiektuko ibilbide bat ateratzen da, eta hor, San Pedro de Gatzagako monastegi txiki bat ikusiko dugu. 13. mendekoa, hor daukagu astarnak, eta, bueno, ibilbide polita da, eta gero berai, paisajistikoki daukagu hor Montejurra ere ikusteko, eta uste dugu Deikasteluko herritarrentzako oso garrantzitsua eta identitarioa da. Bueno, gero kamararekin joango gara, baina hori gero utziko dugu, biztartean agurtzeko ordua ere iritsi zaigu, Mikel. Plazerra izan da zurekin herria ezagutzea, eta etorriko gara bisitan proiektuak aurrera joan ala. Nahi duzunean, eta bakizue, bastandar guztioi, hemen Deikastelu nahi duzutenean etorri, eta herria gozatu oso herri polita da. Mila esker eta bertu da tarte. Oso ondo, agur. Herri ezein ederragoa bisitatu dugu gaurko honetan, naiz eta denborak ez gaituen gehiegi lagundu, baina badakizue herria hobeki ezagutzeko eta bertako iskin hau bakoitza ongi ikusteko hurbildu zaitezte Deikastelura, eta zuek bera ikusi ahalko duzue zeinen ederra den herri hau eta zeinen jatorra bertako jendea. Bitartean, zoriontsuak izan eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.